Eguerdian. Mil esker Astigarra dantza taldeari eta Txirrisklako txistulariei. Eta nola ez, mil esker Astigarragako emakumeei. Zuentzat izan da agurra. Eskerrik asko Emakumeon plazako murala diseinatzeko argazki saioetan parte hartu duzuen emakume guztiei. Baita modu batera edo bestera, plaza hau zuena sentitzen duzuen hoi ere. Eta nola ez, ongi etorri gaur, hemen Emakumeon plazaren inaugurazio ekitaldira etorri zareten guztioi. Luzatu gabe, Aintzane Barandiaran berdintasun zinegotziari emango diotitza. Kaixo, egun on guztioi, eta mila esker gaurko ekitaldira etortzeagatik. Bueno, 2020a urte zaila izan da, baina Astigarragan, zorionez, inaugurazio batzuk egin ditugu. Irailean Herribera inauguratu genuen, eta gaur Emakumeon plaza. Emakumeon plazaren prozesua duela 2 urte hasi zen. Duela 3 urte, 2017an plaza honi Emakumeon plaza izena jarri zitzaion, eta 2018an proiektua idatzi zen, bertan partaidetza prozesu horretan bizilagun batzuk parte hartu zuten, eta 2020 arraro honetan ja obrekin hasi ginen. Berdintasun sailari 55 metroko mural hau dekoratzeko edo enkargua egin zitzaigun, eta noski, Emakumeen plazan emakumeek izan behar zuten lekua, ezta? Hortaz, martxoan argazki saio batzuk antolatu genituen, Nagore Legarreta argazkilaria kontratatu genuen, berak diseinu eder bat egin zezan. Astigarragako 200 emakumeek eman zuten izena argazki saio horietan, gero COVID-a dela eta azkenean 140 emakumeek hartu dute parte, eta beraz, esan dezakegu, nahiko arrakastatxua izan zela deialdi hori. Mila esker, bertan parte hartu zenuten emakume guztioi, baita, Tesak esan bezala, plaza hau zuena sentitzen duzuen guztioi ere. Esan dezakegu mural hau aitzaki ederra izan dela emakumeen arteko loturak indartu eta gure arteko saretze bat egiteko. Argazki soilez harago murala pauso garrantzitsua izan da emakumeen berdintasunerako bidean. Alde batetik pena izan zen 55 metroko mural honetan 140 emakume horien irudiak jarri ez izatea. Horretarako ostegunean argazki proiektzio bat egin genuen, eta jakin ezazuela bertan oroigarria edo argazkia jaso etzen duten emakumeek gaur aukera edukiko duzue emakumeen txokoan zuen argazkia jasotzeko bai. Gainontzeko argazkiak udaletxeko berdintasun sailean egongo dira, kulturretxe zaharrean eskuragarri. Nire diskursoarekin amaitzeko, esan behar dizuet, gaurko inaugurazioa ez da plaza soil baten inaugurazioa, baizik eta identitate, energia eta emakumeen aniztasuna simbolizatzen dituen plazaren inaugurazioa. Gaurkoa pauso txiki bada, baina oso pauso garrantzitsua da Astigarraga feminista eta moreago baten alde. Mila esker eta espero dut gaurko ekitaldia gustatzea. Orain, muralaren erdian dagoen pantalla honetan, plaza honek azken 10 hilabeteetan izan duen garapena ikusiko dugu. 2020 urteak plazaren eraldaketa ederrau behintzat utzi digu. Segidan, hemen aurrean duzuen mural erraldoi honen diseinatzaileari emango digu hitza.
Bueno, oraingoan, Nagore Legarreta argazkilariak hitz egingo du, bere esperientzia kontatzeko. Mila esker Nagore, udaletxearen izenean proiektu honetan parte hartzeagatik, eta hain lan ederra egiteagatik. Bueno, kaixo berrion, hola a todas y a todos. Bueno, por fin azkenean iritsi da eguna, ez zuen ematen, baina gora bera eta traba askoren ondoren, gehienak segurazki COVID-ak eragindakoak, iritsi da plaza hau inauguratzeko eta aurkezteko eguna. Aintzanek esan duen bezala, ez da izan herri hontan azken aldin inaugurazio eta apertura ezberdinak bizi izan dira, kulturetxea, berria eta orain plaza hau. Eta egia esan poztekoa da ilusio hau eta aurrera egiteko indarra sentitzea Astigarraga bezalako herri batian, ez? Sortzaile batentzako nik uste dut horrelako enkargu bat jasotzea lujo badala. Ez da askotan gertatzen den gauza bat, sortzaile bati eskaintzea horrelako egitura eder bat, bere diseinu bat bertan jar dezan, ez? Orduan, alde batetikan oso eskertua nago udalari eta prozesu honetan parte hartu duen jende guztiari, ez? Eta, aipatu egingo dituz, holakotan, azkenean hau talde lan bat izan du da, jende askon artean egin dugun lan bat, eta, eskerrak emanen izkien udal berdintasun sailari, leireri, antzaneri, udal arkitekto eta aparejadoreei, Mikel Ormazabal arkitektuari, kabiglasekoei, egin dutela sekulako lana, irudiak kristalean serigrafiatuta jun daitezen, sasoikori, azkenean obra hau gauzatzeagatikan, pantalla jarri eta informatikako kontu guztiak konfiguratu dituen enpresari, Iñaki Rifaterra litografoari, Bira produkzioakeri, azkenean egindulako sekulako bideo ederra, prozesu honek bizizan duen energia biltzeko, eta noski Astigarragako emakume guztiei. Azkenean, mural hau eta plaza hau zuena dalako, ez da? Muralaren atzean dauden ideiei buruz pare bat gauza esateagatik, garbi geneukan, alde guztietatikan, mural honek parte hartzailea izan behartzula. Teníamos claro que el proceso de crear este mural tenía que ser participativo. Porque como muchas veces ocurre, igual viene un artista a un pueblo, pone su escultura en no sé dónde, y puede parecer que el pueblo lo pueda recibir como algo extraño o ajeno, ¿no? Eta, horregatikan importante iruditzen zitzaigun, jendeak plaza hau bere sentitu behar bazun, jendeak parte hartu egin behartzula, ez? Eta, parte hartzea izan da espektakularra, ezkenon uste, argazki saioak egiteko deialdiak egin eta egun gutxitan 200 emakume apuntatu ziren. Se apuntaron 200 mujeres nada más abrir la convocatoria para las sesiones de fotos del mural. Gainera esan beharra dago, askotan kosta egiten dela horrelako mugimendutan eta horrelako kontutan zure inguruko zirkulotik kanporako saltoa egitea, ez? Sensazioa daukat askotan beti gaudela jende berdina espazio beretsuetan, ez? Eta egia esan argazki saio hauetan etorri ziren perfil oso ezberdinetako emakumeak eta elkarren artean lehenago harremanik izan ez zuten emakumeak. Eta horrelako zerbait lortzea gaur egun bizi dugun individualismorako joera daukan gizarte honetan eta gehiago egoera hori areagotzen duen pandemia egoera honetan, oso ilusionantea izan duzan. Aintzanek izan duen bezala, ezinezkoa da izan da emakume guzti hauek muralean sartzea. Eta, niretzako hilo konduktore importante bat izan du da emakumearen indarrarena. Segurazki, aurten beste kolektibo batzukin ere idea horren inguruan lanean aritu naizelako, Sorgin Lore kolektiboarekin,
hain zuzen, eta aritu gera bueltaka emakumearen indarra zer dan edo ze pertzepzio daukagun emakumearen indarraren inguruan. Decía que el hilo conductor para conducir el diseño de este mural ha sido la fuerza de las mujeres y que hemos estado reflexionando durante este año qué es o qué idea tenemos sobre la fuerza de las mujeres. Nik ez dakit ze idea, etortzen zaizuen zuei emakumearen indarrari buruz pentsatzerakoan. Baina konturatu gera, kasu askotan emakumearen indarra lotzen dela aguantatzearekin. Aguantatzearekin, bai, eta sufritzearekin. Eta, bueno, nahi genuna pixka bat adierazi mural honetan neonek adierazi nahi nuena zen emakumearen indarrak aldaera oso ezberdinak dauzkala, ez? Honetan ikusi daitezke emakumeak dantzan, emakumeak irrifarrez, emakumeak irakurtzen, indar intelektuala, baita ere, ikusten da emakume bat, jabe fija batekin, ez? Emakumeak posible dute noski gauzak eraiki, bestaldean baditugu mugak jartzen dituzten emakumeak, mugak jartzea beharrezkoa delako orduan. Saiatu gerana da, lateraletan pixka bat, emakumeen indar adierazle ezberdinak azaltzen, askotan, kontrastea egiten dutenak, ez? Eta, hemen erdigunean, niretzako idea nagusiena edo izango litzateke, kolektibotasun hori, ez? Aizpatasun hori. Azkenean muralaren beste aldeetan, nahi edo ez, emakumeak modu individualean edo banaka edo adierazten dira, eta hemen pixka bat, nahi genitun denak nahaztu. Azkenean oso zaila izan du da, COVID-ak eragindako egoera honetan, argazki hau saio hasieratakoak dira. Emakumeak elkarrekin jartzeko aukera geneukanean. Beste argazki denak seguraski dira, COVID-aren testu inguruan egindako argazki saioetakoak, nun emakumeak hala beharrez modu individualean kokatu behar izan genitun. Orduan, eskerrik asko, udalari, aipatu dudan lantalde guztiari, eskerrik asko, Astigarragako emakume guztiei, gracias a todas las mujeres de Astigarraga. Eta, balio bezala, plaza honek, herri honetan, momentu honetan, bizitzen ari dan, indar hori bideratzeko eta biltzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Nagore Legarreta, argazkilaria eta muralaren sortzailea. Jarraian, Uxuri Irastortza dantzariak eta Ima Aranburu biolin jolea izango ditugu. Eskainiko diguten pieza, Isabela Leonarda, konpositore italiarrak idatzi zuen 17. mendean. Emakume hau, musika konposizioak argitaratu zizkioten lehen emakumea izan zen. Bere garaian, bidea urratu zuenetariko bat, beraz. Aurrera, Uxuri eta Ima.
Honelako inaugurazio batean ezin zuten bertsoek falta. Jarraian, Mexiko Lindoren doinuan izarne zelaiak bertso batzuk kantatuko dizkigu. Ima Aranburu biolin joleak eta Aintzane Barendiarenek berak gitarraz lagunduta. Txalo bero bat. zein da guri, esleitzen zaigun partzelan, ba espazio pribatua, edo zaintzaren epelan, genero bakoitzak beren, rola muga erregelan, dakargun motxila honek, ez aldu pixu itzela, naizta plaza batek soilik, ezin duneten kordela, ondo dakigu izena, izana ekar dezakela. Ondo dakigu izenak, izana ekar dezakela, da gure herritako plazak hartzeko unea dela. Parte hartze publikoan sortu ohi dira arantzak, nork betetzen ditu sarri, zelaiak edota kantxak, boterea espazio hortantxe daude, boterearen lurratzak, ta alduntzeko mugitu behar ditugu ardatzak, mikrofonora hurbilduz, gure ahots ta arnasak, erdigunera ekarriz, gure gorputzaren dantzak, erdigunera ekarriz, gure gorputzaren dantzak, botere hartze bat ere irudikatzen du plaza. Kalean askatzen denez, mataza honen arian, Astigarragan plaza bat, izan da lorpen handian, irudi hauek ezoten, dira islada garbian, emakumea beti
Emakumeon plazako inaugurazio honetan noski Astigarragako mugimendu feministan dabiltzan emakumeei eman nahi diegu hitza. Igo daitezela holtzara mesedez, Aztifemiak eta Arituzeko ordezkariak. Txalo bero bat. Deserosoa zen. Ipurdia hotz geratzen zen esertzen ginenean. Ta gainera ezin altxa gelditzen ginen askotan, aldapa bera hortan harrapatuta bezala. Altxa dituzte lurra eta bota, traba zen guztia. Parekatu dituzte oinezkoen bidea eta errepidea. Berdindu dute lurra eta jaio dira landare berriak. Koloreztatu dituzte paretak, ta goxo estali oholtza. Ahotsa ematen digun oholtza. Gure herriko emakumeen mugimenduen babespean. Gurea den plaza bat daukagu. Eta gu hori osatzen dugunon omenez izendatua izan da gainera. Eskerrak eman nahi dizkizuet bere garaian, izanari izena jarri zenioten guztioi. Emakumeon plaza eraikitzeak duen garrantzia zein den ikusteko gaitasuna, ardura eta proiekzioa duzuen hoiei. Erosoa da. Ipurdia ez zaigu gehiago oztuko. Ta ez gara eserita aldapa beran harrapatuta gehiagotan geldituko plaza hontan. Altxa baitute emakumeon plaza. Ta emakumeon etxea proiektu izatetik errealitate izatera igaroko da 2021 batean. Herri honek izango du eragilea eserita aldapa bera harrapatuta gehiagotan ez inun gelditzeko Astigarragan. Ez inun eta ez inoren aurrean. Gurea oraina da. Lehenaren eta etorriko denaren arteko errealitatea. Egin dezakegunak eta gure esku dagoen txikiak ere asko du aldatzeko etorkizunean. Emakumeon plazak balio dezala emakume bakoitzaren izen-abizenak izango dituzten herri, kale, plaza eta eraikinak sortzeko. Historia idaztea gure esku baitago. Historia egitea gure esku baitago. Maite zaituztegu, emakumeak. Nahi duenak eta aukera daukanak edo emakumeen etxearen inguruko informazio gehiago behar duenak aukera dauka emakumeen txokoa, hemen iskin egiten duen emakumeen txokora gerturatu eta edozein momentutan informazio hori jasotzeko. Esandakoa, maite zaituztegu emakumeak. Tira, ekitaldiaren amaierara iristen ari gara. Emakumeon plaza eraberritu hau behar bezala bataiatzeko, konplize ditut eta izeneko kantu feminista abestuko dugu, hortxe daukazue paperean, zuek ere. Igo daitezela mesedez holtzara, Ederarko Ustaritz Betelu, Olatz Hernandez, Nahi Azparren eta Ima Aramburo. Ondoren, Sorgibandako emakumeen batukadarekin itxiko dugu gaurko ekitaldia. Mila esker etorri izareten guztiei eta bereziki Astigarragako emakumeei. Gaur, elkarrekin beste espazio more bat inauguratu dugu. Pixkanaka berdintasunerako bidea eginez goaz. Konplize zaituztegu, maite zaituztegu. Kantu hau denon artean abestera animatzen zaituztegu. Zuek ere kantatu, Bai? Bai?
Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxuak eta zerrama irtenak. itxusiak politak, atletak errenak, konplize ditut eta maite ditu denak. Konplize ditut eta maite ditu denak. Langileak alferrak, lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak, klaseko lehenak, ale desegokiak, andre txizorenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak eta txarrak, ama ez direnak, lurrera jauzi arte mozkortzen onenak. Ta umeen merienda usaina dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Txatiak hausartak, argalak dizenak, iletsuak soil-soilak, marimutienak, katedeak gorilak, banderak zezenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak.